Lehenik eta behin igual eskertu ez da, gu banaketan voluntario morrota ituzten laguntzen, alde batetik eskertu geho mankomunitateari bai, mantzigu laguntzagatik eta geho udal taldeari, ituzilako jotak lanean, eta azkenik bat eskertu herritarrai ez da, azaldu zilako, eta bereik izan zuten harrera eta jarrera. Kuak jaso ez dituen horrek, oraindik ere aukera izango du, zer egin beharko du, nora jo beharko du, nola izango da? Bai, aste honetan, adibidez, guizetik hemen batzuk, udaletxean bertan badaude batzuk, eta arratsaldean, bostetatik zazpitarri eta kulturetxean ere jaso ditzake. Honetaz gain, komertzio taberna jatetxa dutenen arteko kubo banaketa nola joango da, nola izango da? Hoi aste honetan hasi di astelehen eta espero du aste honetan bertan, bai, aurretik lehen izan dugun, mankomunitatea jarriteko personari ibili izan dendaz denda, tabernaz taberna, edaritek ibili zen, galditzen, zer sortze zuten, zenbateaino, ze ontzin mota beharko zuten, zer neurritako beharko zuten eta bar. Eta aste hortan, brigadaren laguntzarekin, aste hortan, atzo hasi zen, astelehen atzo hasi zen banatzen, eta espero ezagun, aste honetan, bukatu izan bartu. Aste honetan, beste aurrengo asteen aurreneko pare baten ia bukatuko dute. Nik uste, aurretik beste herri, jendeik izan dorako aukera ere ikusteko beste inundino, eta beti, Ibarratik, eta aldea edo alegi aldea jutea oinez, paseo bada, eta bakarra emate bauka horre launen bat, o zenitarteko bat, galdetzeko nundino, den uste, alde hortatik gutzat, beste batzuk egin duten ibilbide hori, gutzat, noski, asko egokia izan dara, horren bat horren aste ganen, apirilean lauen hasik jarriko da berez indarrean, ostirala, horren orduako, nik uste jendea prestautan. Egia da egun hauek ere, 15 petxo bat utzik gendu, igual norbeak pixkat izango genduke etxea antolatzen juteko, prueba egiten hasteko, zenbat den baten sortzetan organikoa, organikoa 3 egunetan seguna, nahikoa dek, edo papera nola zenbat sortzen duten aste horretan, edo ikusteko ere ondo etorriko da, nik uste. Konfiantza oso haukat herritarren gan, eta nik uste inungo arraztu egitea moltatu gara. Beti izan dugu aldaketa bala, eta sortuko dituela kezka eta zalantza, baina, nik uste zalantza ezuzkenak, zalantzak ondo argitu zaizkiola, ondian teknikoak eta banatzen dituenak azalpenak garbi eman dituztelako. Eta beste batzu, kezka, egia da, momentu iritsi arte batzuk ez zutela igual pensatu, nundi noa jongo zen, eta batzu inuste iritsi zela, ematen du baino horrexagoa, eta ematen du baino garbiago eta seguru. Eta zalantza beti daude. Eta gero, eguneroko martxa hori berare jongo da, uste zalantza eta kezka horiek argitzen da ezabatzen horabet. Berez, hasiko geha lauen organikoarekin hasiko geha. Pentsatzeko da, logikaz, aurreneko honen gehiagir ez dara izango. Bitarten aurreko honetan, nolabait ondakinak ateratzen jantzealako. Hasi egun jarri behar da, eta hasiko geha hostiaren, organikoarekin. Eta nik uste, animatu herritarrak, handiken batzuk gelditzen dira, kanpon ibili dilako eta jaso gabe, eta nik lehen izan bezala, konfiantza oso herritarrengan da oso ondo jongoa.